Dagoeneko Zurolako butaka saioaren azken minutuetan sartu gara gorkoan, eta horretarako aurreratu bezala gurekin dugu Urtzi Urkizu Berriako kazetaria, bi filme izango ditugolako aipagai. Ez da ala, Urtzi? Eixo? Bai, hori da. Irutzen bazaizu aipatuko dugu Converso, da bizarrati belentzun dugu, eta areto komertzialetan dagoeneko ikusgai dago gaurtik aurrera, Bilboko Multi zinemaretoetan, Bilboko Bilboko Multin, Gasteizen ez, margatu, Iruñan, Golen Yamaguchin, eta Donostian, Troban izango da ikusgai igandetik aurrera. Beraz, filma honi buruz ere zerbait esan dezakegu, zer iruditu zaizu, zer ikusi duzu? Bai, ikusi nun eta oso, ez dakit, berezia da, pertsonala, azken finean David Zor agertzen da bere familikoak eta grabatzen, eta hasieran oso haserre dago haiekin, ez dulako ulertzen nola agertu zaien Espiritu Santua eta bihurtu dian batian hain fededun eta jainkoan hain beste sinisten, lehen ez zirelako horrela, ez? Baina bueno, bere arrebaren testigantza eta grazia berezikoa da eta irutzen zaite gaina izango dula beridea. Gaina Davidek berak kontatu zigun nola Nafarroan eta proiektzioak egin izan dituztenean jende oso fededuna dana juntzaiela erotuta bezala, emozionatuta, bai zoriontzen. Eta claro, Davidzen asmoa etzan hori, ez? Pixka bat bere famili giroko, bueno, beste proposamen bat itea zen, baina badirudi publiko hortan jainkoangan oso sinestunak eta fedunak diren ikusle hoiengan izango dula harrera majoa. Nik uste izan daitekeela eta bueno, publiko guztientzako pelikulak egon behar dute eta ondo. Gaina, iruditzen zaite Davidek bide interesgarria egin dezakela dokumentaletan, aurrekoa egin zuena oso ezberdina zen, Oirse, hori zazpiterdiko ekin baita ere, eta bueno, bai, bere begira da dokumentaletarako interesgarria iruditzen zaite. Konberso ikusita, zu ere fede mundura hurbildu zara? Ez, oraingoz ez. Eta filmak hurbildu dezake ikuslea? Ez zait iruditzen, nik uste hori bakoitzak bizi dula modu ezberdin batean, eta ez, pelikula bategatik etzea normalean fededun bihurtuko, agian alderantzizkoa gerta daiteke, segun ze film ikusten dezun, fedea galdu dezakezu zerbaitetan, edo ez dakit. Itxaropena ere bera ere, galdu dezakezu hain justu. Bueno, Converso, esan bezala, filma eta ikusi dugu elkarrizketa zuzendariarekin, baina badago beste bat aipagai, beste filme bat dagoeneko ikusi duzuna eta jakin edo guztiara iruditu zaizun, zeren uste dut gustatu zaizula. Bueno, a ber, ea. Gustatu edo segun eta zeinekin alderatzen duzun. Agnes Bardaren Bizas Bilas filmarekin alderatuz, ez zait iruditu beste munduko zer. Baina ezerekin alderatuta? Beste zerekin? Ezerekin alderatuta, gustatu zaizu. Edo Otxo Apellidos Baskosekin alderatuta. Fede Etarras, ez da? Hori da, eta hain justu, momentu honetan, oraintxe, hasiko da prentxaurrekoa Fede Etarrasena, hemen dik 5 metrotara, Netflixekoek eta taldeak, Borjako Beagak eta aktoreak Gorka Otxoak, Miren Ibargurenek eta konpainiak, oraintxe justu daukate prentxaurrekoa hemen ondoan. Labur bada ere azalduta, zer kontatzen du filme honek? Etaren komando bada, Piso Franco batean dauna, eta hor lau pertsonaia dira. Batetik Errio Xarra, Javier Kamara, gero bikote bat, behaien saltxak dazkatenak, maitasun, adiskietasun kontutan, horiek dira Gorka Otxoa eta Miren Ibarguren, eta gero Albaceteko tipo pertsonaje bat, okupa eta anarkista eta izan dakoa, baina bere borondate guztia da etarra izatea eta etako komando batean parte hartzea eta Euskal Herriaren alde borroka armatuan parte hartzea eta hori da beste laugarren pertsonaia. Eta hor pixka bat girotuta dago 2010-ean munduko futbol kopa izan zenan Hego Afrikan eta Espainiak nola irabazi zuen, eta hor asko jokatzen da abertzaletasun espainiarra nolakoa dan baita ere. Orduan, umorea ez da egiten bakarrik etako komando horren kiden kontura,
espainiarren eta behaien abertzaletasun ba, kontu horrekin ba, ba, nola esaten duten espainiarra nahi ze kanta horrekin horre famatu egin zana munduko kopa horretan ba, horren kontura eta banderak nola jartzen zituzten eraikinetan eta horre bueno, badaude estena batzuk ba, grazia berezikoak atzo gauean ikusi genuen antzokizarrean eta jendeak barra desente egiten zuen eta bueno, gainera esate dizudana nahi behintzat gustatu alderatuta adibidez Otxapeidez Baskosekin edo negoziadorrekin ere alderatuta gehiago gustatu zait hau. Hor kontua da zinemaldian estreinatu bai, baina handek Netflixen ekoizpen bada eta Netflixek dauka esklusibotasuna barkatu. Eta urriaren 12an estreinatuko dute Hispanitatearen egunekin batera estreinatuko dute film hori Netflix ordainezko plataforman, baina areto komertzialetara ez da iritsiko. Ez da iritsiko eta hori beraz, ba bueno, Netflixen izena ematen duenak eta bazkide egiten dena bakarrik ikusi izango du. Hala ere hor badago aipatzeko zerbait, ez da Netflixekin, zeren ez ditugu filmeko protagonistak edo ordezkaria gurekin izan? Bai, bueno, saiatu ginen, bi aste baino gehiago dira saiatu ginela filmeko protagonista pare bat ekartzen Elbazan Gorka Otxoa eta Miren Ibarguren, eta hasieran esan ziguten baietz, gero agian Miren Ibarguren baietz, eta azkenean ez da moduik egon eta agenda oso beteta zeukatela, eta argi da Zurriolako butakare bueno, ba, ez dutela aintzat hartzen eta ez dutela ezagutzen. Hala ere Miren Ibarguren esan dezakete pelikulan oso interpretazio ona egiten duela Mirenek, eta lau aktoretatik agian gehien harritu nauena Miren bera izan dela. Hone patu duzu, batzuk ez digutela horremesteko kasua egiten Zurriolako butakari, baina beste askok bai, eta hemen ari gara izaten hainbat sortzaile. Bai, dudarik gabe, arazorik gabe etortzen nahi dira gonbidatuak, preste, bueno, denbora itxoin behar baldin bada, denbora itxoin ere bai, eta gaina bueno, pues, giro honean eta hitz egiteko prest, eta horiei esker ere ari gara egiten egunotan Zurriolako butakaz, da? Bukatzeko, zinemaldia bukatu bitarte bezperan gaude. Baduzu beste filmerek ikusteko? Bai, gaur arratsaldean badaukat asmoa ikusteko Bulgariako 3/4 filma eta horren aurretik Portugalgo film labor bat emango dute Flores izenekoa. Hori behintzat bai, eta gero gauean, segun nola nagon, Leon Daranoarena ikusi edo ez ikusi, hori erabakiko dut iluntze partean ea nola nagon, baina bueno, bihar ere badaukagu lana, goizez, arratsaldez eta gauez, eta bukatu behar dugu baita ere indarrarekin zinemaldia, eta ikusiko dugu, gero gainera bihar egokitzen zaigu hau dana jasotzea, eramatea Martin Ugalde Kultur Parkera, eta azken zutabea idaztea, horre agian blogerako ere zerbait idatzi beharko dugu, pixka bat ze film gehien izan dian gehien gustatu zaizkigunak, eta beraz ere azken egunan bihar ere izango dugu lana, eta bueno, ea indarrak laguntzen gaituen Star Warsoko egin bezala. Baina gustora egiten dugun lana da, eta beraz, dakizuenez, ba, hain justu, ba, bueno, dagoeneko bukatutzat emango diogu gaurkoari, bihar ere izango dugulako saioa, azkena, Zurriolako butakarena 65. Donostiako zinemaldian, eta eskerrak eman barri gulen nik eta behin urtziri. Bai, eta Inaxi iruditzen bazaizu, aurreratu ditzakegu zen izango dian biharko gonbidatuak. Bai. Alde batetik, Maialen Beloki, zinemaldiko zuzendari ordea, etorriko da, balantze egitera, 65. Zinemaldiko balantze egitea, eta gero bestetik Telmo Esnal zinemagilea izango dugu, Global in Progress-eko irabazle izan da bera, eta dantzan inguruko proiektu horren inguruan hitz egingo dugu biharkoan. Eta aurrekoan ere, ez dakit oroitzen duzun, erronka bat jarri geniola Zokorriztari, Amaika Telebistako Zokorrizta ere izango dugu saioa bukatzeko. Ba, urtzi, eskerrik asko eta bihar arte. Bihar arte, bai. Eta zurekin batera dagoeneko saioari bukaera emango diogu, beti bezala argiak itzali aurrez, sail ofizialeko film baten trailerra.